benetan saiatu zaretelako ikastola egiten, ikastolako proiektuan benetan sinisten duzuen gurasoak zaretelako, eta zui ere mil esker gurekin egon zaretelako azkeneko 13 edo 14 urtetan. Orain, egiten duen izkiera, Aizea Antzin. Angela Arizia. Eneko Asiain. Ander Bastarrika. Íñigo Herriko. Eta Ainhoa Vidal. Zuretzat zeren izan duzu pazientzia asko eta benetan eskerrik asko.
Touch me.